Azokara etortzen zareten lehenengo eguna da? Ez, bigarrena. Aurten bai, eta oraintxe sartu berri eta ea zer topatzen dugun. Goizean hemen pasako dugu eta beste egun batean biharragian kontzertuetara. Iritsi gea eta kotxia aparkatu eta 10:30 hasi gea. Ja, ditan beste lankide bat. Eta liburuen bila, diskoek bila? Ja erosi dut, bai, disko eta liburuen bila. Zeintzuk erosi dituzu? Berritxarren berria, eta Untzaren lumak, eta bi liburu poesia liburuak. Piskat ikustera baditu dute batzuk holan fitxatuta eta libururen bat, baina presiori gabea jendeak tokia uzten duen liburuak ikusteko eta helburu hori da behintzat. Hartu ditugu izenak eta orain lehenengo bueltaxka eta ostean. Nolako giroa asomatu duzu lehenengo aldia izanik? Hau espero zenuen azokan? Bai, baina espero nuena baina hobeto. Momentuz bastante lasai, espero nuena baino lasaiago, beraz, momentuz ongi goaz. Bai. Jende asko ikustet. Urtetikan urtea jende gehiago. Umeentzako tartea ere badago Durangoko azokan, Porrotz dagoelako liburuak sinatzen, eta aurkitu dugu hemen bere jarraitzaile bat, zein da zure izena? Xani. Eta zer eskatu diozu Porrotzi, liburua eman dizu Porrotzek? Ez. Erakutsiko diguzu, liburua? Bai. A ber, ea, guaz. Sinatu egin dizu, liburua ere bai. Erakutsi holan. Alrebez holan. Oso ongi, pozik zaude lortutako liburuarekin? Bai. Oso ongi pasa azokan, bale? Bai. Mila esker. Aio. Porrotzen liburua sinatuta izatera etorri zarete? Bai, Zer esan dizue Porrotzek? Zer nolako mezua? esan diot, orain ez dala gogoratzen, baina txikitan titia ematen niola 7 zerealekin, eta orain begira ze polita dagoen, baiet? Bai, noski baiet. Aldatzen nion pardela, garbituka kapastela. Orain poster bat hain nahi, zaupau nahi, bihurri eta lai, asmatu dut? Bai. Bai? Bueno, bira ze begi polita ditun, Baiet? Musu batu nahi. Ai, ze kalambre. Ai. Azokan barrena genbiltzala Maiz eta Ixiar bikoteko Ixiarrekin topatu gara, zer moduz Ixiar? Ondo, mentxe, urterako buelta iten. Oraintxe iritsi zarete azokara edo goizean? Berritxarrak ikustera etorri gara, beraz, 10:00 hemen geunden. Lortu duzu esartzea? Bai, lortu du, bai. Eta nola izan da aurkezpena, diskoaren aurkezpena? Dotoria, beti bezala, ondo, gustoa. Liburu zehatzen bila zatoz edo bueltatxo bat ematera? Bueno, bueltatxo bat eman eta, banitun buruan disko batzuk eta libururen bat edo beste eta, hasi gara behintzat, arrantzan. Bai. Familia osoarekin etorri zarete, ezta? Bai, familia eta laguna, gandoaindik kuadrilla, bera, enfokau, A ber, Aritz, saludau pixkat. Ba, oso ongi mila esker eta ongi pasa azokan. Bale, bazuk ere, mila esker zuei.